Bueno, ez euskari sariek. Sari guztiak saritzen du saria ematen duena. Legitimazio espektakulu bat dira. Eta hor barruan, badaude sari batzuk, eta beste badaude sari batzuk. Badaude Espainiako sari nazionalak, eta hor espainolak saritzen dituzte. Eta badago, badaude euskari sariak. Eta hor, bueno, polemik asko dago. Eta badaki ezagutzen ditugu zegratu diren, eta nola aldatu diren formulak. Sari hauei buruz hausnarketan egin duten sektoreek aspaldian esan zuten, sari hau izan beharko zirela unibertsalak, eta ez zilera eskatu behar, ez aldekotasuna, ez norbaiteke aurkeztea, eta barrak ez da, orain arte egin, saiatu diren formula horiek, absurduak dira, unibertsalak izan behar dute, eta gero, saria ematen zaionaren baitan dago sari hori onartzea edo ez onartzea. Onartzen baldin badu ondo eta ez baldin badu onartzen ere ondo. Eta onartu izanari eman nahi baldin badio zentzu politikoa eta kritika politikoa oso ondo, beste bezain zilegia da eta ez da zer gertatzen.